Bueno, beste figurak iruditu zaizki, jontxo, berrikuntza pedagogikoarekin lotutakoak izan direla, eta oso interesgarriak, eta hau agian Leon Xamarra sortatu daitekeela, ez? Aurrekoan, Marinarekin eta taldekidekin hitz egiten, eta zuzendaritzatik berrikuntza sustatzen izenburua bidali nuenean, gero pentsatzen, bueno, hau nobedadea, ez hori edonok egiten du eta gure lana da. Igual, eredu bat, ez? Horren inguruan hitz egingo dugu. Zein zen gure ikastetxearen egoera eta batez ere zentratuko naiz IKKI metodologian eta zehar kompetentzien lanketaren aspektuan. Beharra ikusten genuen IKKI metodologia zabaltzeko eta zehar kompetentzien bai lanketa eta ebaluazioa sustatzeko. Zergatik, bi edo hiru urte genera matzan horiek gure ikasturteko planean eta gure helburuen artean txertatuta, baina ez genuen ikusten modu bateratuan aurrera egiten genuenik, ez da gutxiago ere. Askotan gelditzen zen, irakasle batzuen iniziatiban edo mintegi batek zeukan iniziatiban. Eta, bueno, ikusten baldin bagenuen, berrikuntza metodologikoan IKKI-k eduki behar zuela zentralitate bat ikastetxean, orduan, nahiz eta hain azkarezkoan guztiok batera egin behar genuela aurrera, ez? Eta hori gainera modu sistematikoan egin behar genuela programazioetan eta IFTP-an ere jasotak editu hartzela. Kontuan hartuta, gure ikastetxeak eta edozein ikastetxek dituen muga. Klaustroan ematen diren aldaketa urtero, lan handia suposatzen zuela, urte batean aldaketa hori egitea ere zela ziurrenik egingarria, kursu hasieratik ere ezin genuen hori guztia eskatu, eta gainera formazio eta tresna espezifikoak eskaini nahi genituen, hau da guk irakasleei ere bidea pixka bat jorratu nahi genien, edo hori zen pixka zuzendaritzatik markatu nahi zena. Zein izan da gure hasierako tresna ibilbide honi ekiteko? Ikasturteko plana, hartu genuen urteko plana, eta horre ere ikuskaritzak azken urtean behintzat eman dituen jarraibide, eta alde batetik ere erdi behartuta, helburuak modu zehatzagoan planteatu ditugu, eta batez ere ikasturteko planean helburuei erreparatu dugu, eta helburuek markatu dute batetik batzordeen antolaketa, ikastetxearen batzorde ditugu, eta gero formazio plana ere urte osokoa, helburuen araberakoa. Eta helburu horietan, zentratuta guri interesatzen dizkigun bi aspektutan, zehar kompetentziak eta IKKI metodologia, jarri genuen helburu bezala, hirugarren ebaluaziorako, hirugarren ebaluazioan, bost zehar kompetentzien osagaiekin, lotutako jarduera bana egingo genuela, ikasgai bakoitzean, eta gainera hori guztiak ebaluatuko genituela, ez aurkitzeko aurreko urtetan bezala, kursu amaierara iristen zarela, zehar kompetentzien inguruko ebaluazioa egin behar duzu, eta ala moduan egiten gu behintzat, onartu behar dugu, ala moduan egiten genuela batzuetan, eta horrela ezin genuen aurrera jarrai. Orduan, hori guztia egin genuen, eta gainera, nahi genuen, guztia programazioetan edo unitate didaktikoetan txertatuta gelditzea. IKKI metodologiak gure ikastetxean ibilbide luzeko lerro estrategiko bat da, IKKI metodologiaren garapenarena, baina egia da, mintegiaren arabera